Brazabilen, hiriburuko portuan eta beste 3 portutan barkuak, pantalanak, lonjak, kontserba enpresak, ozte ekipamenduak, 2 piztifaktoria eta arrantza eskola bat. 200 milioi euroko aurrekontua duten proiektuak dira. Oain hasieran izango da guarrea berrizkutia eta ja konkretatzia barkua fabrikatzen hasteko, hotzeko katiak eta bai fabrikatzen hastia eta akordo gehiago sinatzea. Aste osoan zenbait portu ikusi dituzte Kongoko gobernuko kideek. Hondarribia, Pasaia, Getaria, Orio eta Donostiako portuetan izan dira. Eta gainera, ikusi duten nola kontserbatzen den arraina merkatura iritsi artean. Kongoko Errepublikan arrain asko jaten dute, baina arrain hori kontserbatzeko ez daukate behar den izozkailu eta azpiegiturarik. Horrexegatik, Euskal enpresekin sinatutako akordioa oso importantea dela esan du Kongoko arrantza ministroak. Oso akordio garrantzitsua da arrantza sektorea modernizatzeko aukera ematen baitigu. Produkzio handituz, arrainari balio eman diezaiokegu, horrela, prezio lehiakorragoak izan ditzakegu. Datozen 5 urteetan Kongoko arrantza sektorea garatuko dute Euskal enpresek.